Euskadiko Fitness Txapelketaren 23. edizioa ospatu da Gernika Lumoko Liseo Antzokian. 26 parte hartzaile izan ditu aurtengo Fitness Txapelketak. Lehiakideek duten maila handiko lehiakortasuna erakutsi dute, ikusi daiteken bezala. Eta publikoak emandako beroa ere antzeman da fitness zalentzako asteburu berezi honetan Liseo Antzokian. Hain zuzen ere, areto hau beteta egon zen espektakulu hau ikusteko eta antolatzaileek adierazi dutenaren arabera ikuskizun bakoitzarekin unkituta geratu ziren. 5 kategoria ezberdinetan banatu zen jaialdi hau, bodyline hasi berriak, men's physique, bikini kategoria, classic physique eta master classic kategoria 55 urtetik gorakoak direnak hain zuzen ere. Antolatzaileek eskerrak eman nahi izan dien Udal Kirol Patronatuari, ekitaldi hau antolatzen lagundu dietelako. Sekulako eguna bizi izan zuten beraz fitness zaleak. Oizmendi telebista bertan egon zen, eta osorik ikusi daiteke bai telebistan, bai webgunean, edo bai Oizmendi telebistako sare sozialetan. Normala da. Zorionak, Carlos.